dakit, Zornotzara goazen, ba, Japoniara goazen. Ba, Zornotzara goaz eta Zornotzan jardunaldi batzuen bitartez Japoniako kultura ezagutzeko aukera izango dugu, bai. Japoniako kultura oso interesgarria iruditzen zaie askori, ez ezaguna da, gutxi ezagutzen dugu Japoniako kulturari buruz, baina bueno, zerbait badakigu, ez da manga datorkigu askori burura, baina kontua da jende askori interesatzen zaiola Japoniako kultura, eta hori dela eta bigarren urtez jarraian oker espaldi manago, bosgarren jardunaldia antolatuko dute Zornotzan asteburu honetan, Japoniako kulturaren inguruan. Eta jardunaldi horren berri izango dugu jarraian, Inma daukagolako zuzenean Zornotzan. Arratsalde on, Inma, kontaiguzu, asteburura begira jardunaldi luzeak dituzte antolatuta Japoniako kulturari buruz Zornotzan. Bai, bosgarren urtez, Amore Bietako udalak manga more izeneko jaialdi antolatu du. Ba, hori, Japoniako kulturaren omenez edo antolatzen duen jaialdia da, esan bezala aurtengoa bosgarren edizioa. Eta datozen hiru egunetan, gaur bihar eta etzi, hemen denetariko Japoniako kulturarekin loturiko denetariko jardunaldiak, tailerrak eta barrekoak izango dira. Eta jendea hasi da gertuatzen zelai eta kulturgune honetara. Eta hemen esaterako ikusten dugu, Mangamore pertsonaia esan digute, justu Amore Bietako jaialdi honetarako asmatutako pertsonaia dela. Manga, baina Amore Bietakoa, japoniarra eta euskalduna, zerbait oso berezia, eta horregaitik Amore Bietako aur guztiek nahi dute Mangamorerekin argazkia egin. Horretarako gune bat jarri dute, fondoan Japoniako hirietako irudia edo. Eta bakirol ekitaldiak ere izango direla esan digute. Eta hementxe gure aldamenean, leiotik laizter batean ikusi ahal izango duzue, ba Japonian tradizioa edo jura den kirola soft combat esan digute, eta hortxe ikusten dituzue, jokalariak borrokaldian, ezpata esku batean hartu, bestean eskudoa, esan digute gomaskumazko ezpatak direla, bigun-bigunak, beraz ez daukate mina hartzeko arriskurik, eta ikusten duzue, gazteak gertuatu dira, eta probatu nahi dute, saiakera egin nahi dute, eta tira, gu poliki-poliki barrualdera egingo dugu, jende asko dago, ikusten duzue, eta saiatuko gara, erori gabe, estropuz ingabe, pixkanaka-pixkanaka barrualdera egingo dugu, eta hemen, ba frontoian, ba musikagunea edo antolatu dute, hemen Japoniako herri dantzak egongo dira, dantza modernoak ere bai, eta nahi duen guztiak baikasteko aukera izango du. Hemen ikusten dituzue, nola ez, bideojokuak, eh? Bideojokuetan gazteak eta ezain gazteak, helduak ere ikusten ditugu, bideojokuetan parte hartzen. Hemen, ba, mangarekin lotutako pelikulak, posterrak, eta merchandising erraldoi bat ikusi dugu daukatela hemen montatuta frontoian. Eta bueno, saiatuko gara manga zalen batekin edo hitz egiten, ikusten duzu jendea ilaran, bideojokoan aritzeko, kaixo arratsaldeon. Segundutxu bat badaukazue mesedez, arratsaldero saioan zuzenean gaude. Eta bueno, ba, esan atentzioa eman digu zure janzkera, pentsatzen dut ba, manga zalea izango zerela. Bai, bai. Asko. Manga zalea amorratua gainera itxura horrekin etorri bazara. Bai, bai. Esan daiteke bai etxe. Eta zergaitik belarri horiek eta janzkera hori? Ba, gustatzen zaidalako eta, bueno, neko itxura emateko, neko da itxen didate eta, bueno, neko itxura eman behar. Eta ze mozorroa da? Ba, hau ni hartutako mozorro bat da, osea ez da ezer, da jatuko belarri bat eta gotiko jatxe bat, osea ez da beste gauza bat. Katu belarriak dira beraz. Beraz, gizona eta katuaren arteko bai. Zerbait, ez da? Bai, neko bat. Zergaitik interes hori Japoniako kulturarekiko, kulturarekin? Ba, gustatzen bazaizu, ba, musika bezala da, afizio bat. Pelikula asko ikusten dituzue, marrazki asko, bideojokoetan ibiltzen zarete? Bai, askotan, bai. Eta, bueno, ikusi ditugu zuen lagunak, hor kirol berezi bat egiten, esan dugu soft combat izena duela. Da, bai. Zuek ere lehen horri bilizarete, zer da hori soft combat hori? Hiru da, pues, espatekin jotzera, txaiari, eta hiru toke matean, beste txaia, ba, joan behar da, osea, hilta dago. Aha. Eta hori japoniarren ohitura da, osea, japoniako kirola da? Bueno,
Japoniarrak, bueno, nik, eske, bueno, ni oraino ez naiz joan, baina nik uste dut, ze otakunen arteko kirol bat da, ez Japoniako. Nire ustez, ez dakit. Pentsatzen dut, hemen sartuta pasatuko dituzuela datozen bi egunok? Nik ez, nik ezin dut. Ezin dut. Bueno, gaurka aprobetxatu orduan, eh? Bai. Zuk bai, aukera izango? Bai, ni den aprobetxatxera denak. Ba, eskerrik asko, mila esker, gurean izateagatik. Eta ikusten duzue hemen bideojoku gehiago, han aurrean, eskenatokian, karaokea ere egongo da, eta esan bezala dantza japoniarrak ikasteko aukera. Hemen, jendea bideojokuetan ikusten duzue, dantzan, eta mentxe daukagu antolatzaileetako bat, bera David Murillo da, eta Morebietako gazteri arduraduna da. Labur-labur, ze bukatu beharrean gaude, ikusten da, errotzen ari dela, manga jaialdia, jende asko gertuatu da. Bai, bueno, indala bost urte hasi ginenean, ideia izan zen, aste bururo ekintzak antolatzen doguz, eta mangan inguruan ekintzak antolatu genduzanean, jende pilo bat urbildu zen. Guretzako oso arrakastutu izan zen, horregaitik, bigarren urtean, zeo zer potenteago antolatzea pentsa gendun, ja, bosgarren urtea da beti jendez gainezka, bariko eda. Nogira torkio Amorebieta bezalako herri bati manga zaletasun hau? Ez dakigu. Hori, esan dutzu dana, lehen, beti egiten dugu zekintzak, aste buru bakoitzan aukeratzen dugu gai bat, eta oindala boz urte, batean Japon gai bezala jarri gendun ekintza horietan, eta urbintzen zan jendea, ba, izen zan normalean baina askoz gehiago, orduen pentsa gendun gai hori ekintzak antolatzeko potentea zala. Uste dut bihar ere, ekitali berezia izango dela, Lolita, Jazkerak, nola da, labur bukatu beharren gaudetan? Domekan Lolita desfile bat dau, hori domekan da, bihar dauena da, bihar larun bat azeite erdietan, metamorfose izeneko exibizio bat da estatu mailan dauzen cosplayerrak egon diezenak bai Parisen, bai Japonen lehiaketetan parte hartzen, honek exibizio bat prestatu dabe da hemeningo dabe. Bueno, ikusten duzu, entzun duzu, goi mailako jaialdia dago, ez edozein modukoa, Bosgarren urte, Zamorebietak hausia antolatu du, manga zalentzako jaialdia, eta nolabait nahi dutena da pixka bat Japoniako kultura jendearen gana gertuatzea. Bueno, bazakit, lortuko duten Japoniako kultura jendearen gana gerturatzea, baina jendea gerturatu da bertara, ze jende bat zebilen, bai. Bertatik. Bai, eta interesgarria da, Nerea asko komentatu digu, gauza asko dakizki edo egia da, berak esaten zuena, zuk esaten zen duena Nerea askotan, ez ezaguna denez, horrek ere, erakarri egiten du, edo aurreritziz betetzen gaitu. Pentsatzen duzu, gaitu. Askotan hori friki hitza, askotan entzuten dugu horrelako gauzak ikusterakoan, baina behin sartzen zarela, edo interes esatzen zarela pixka bat ikusten duzu, gauza nahiko berritzaileak direla, edo ezberdinak, estetikaldetik ere gauza interesgarri asko ateratzen dituzte, eta ezin dugu aztu Dragoi Bola, hemen Euskal Herrian hainbesteko errakasta izan duen telesaia. Bueno, Euskal Herrian gure aurrak lotura zuzena daukatea Japoniarekin, Dragoi Bola, pixka bai. Gaztetxoagoa direnak Nobita Shinchan. Eta Doraemonekin, eta gazteagoagoa direna Sinosukerekin. Orduan, ondorengoak ez dakit Japoniako zen. Eta zarrago garena Heidi, baina hori... Eta hori ere Japoniarra. Hori dena da terbertatik. Bueno, ba, interesa eduki eskero badakizu ez hornotza, desamezala, Japoniako kulturaren inguruko jarrunaldiak, aste buru honetan zea. Eta aztero moduan gure medik